dakit gatzatua, mamia, gustatuko zaizuen ala ez, baina gaur, Nafarroan, Ultzama ibarrean nola egiten duten ikusiko dugu, era berezian egiten dute erre zaporearekin eta horretarako harriak erabiltzen dituzte. Eta bisita aprobetxatuz, lagun hauen zelaian, behiak eta ardiak ez, oreinak dituztela ikusiko dugu. Gaur eguraldi honekin ezin ginen Iruñan gelditu eta horregatik Ultzamaraino etorri gara eta begira zeinek egin digun harrera. Hemen ditugun orain hauek ikusi nola jaten duten. Ogia, izan ere hemen Ultzamako bentatan, beraiek dira protagonista, baina ez beraiek bakarrik. Beraiek ogia jaten dute, baina honaino etortzen den jendeak bereziki produktu bat jaten du. Hemen egiten duten mami berezia. Goazen sukaldera gero, orainekin egongo gara, baina orain sukaldean ezagutuko dugu nolakoa den mami berezi hau. Erre zaporea daukan. Hori da berezitasuna. Harri hauek dira, hemen egiten duzuen mamiaren berezitasunaren erantzuleak, ezta? Bai, ala da. Bai. Zergatik, Aitor, konta iguzu, zer egiten duzu harri horiek? Bueno, harri horiek hemen daukagun sukalde batean jartzen dira gorri-gorriak, eta horrekin irakiten dugu esnea. Hor, uretan sartzen dira, pixka garbitzeko, ezta? Eta orain zer egingo? Orain sartzen da eta esnea irakiten du. Eta hor hartzen du erre zaporea. Laktosa edo erretzen zaio, ezta? Laktosa erretzen zaio, bai. Ematen dio, zapore bat oso berezia hemen Ultzamako bailara guztian egiten dena, ezta? Ultzamako bailaran, bai. Erre zaporea. Botatzen dugu hemen, ezta? Horla ja pixkat epeldu danean. Bai. Hori motatzen zaio hemen kuajo tanta batzuk, oso gutxi. Pixka gorputza hartu dezan, bai. pentsatzen dut. Nazten da ongi. Ospe ondia produktu honek, ez? Bai, eta nola... Beste restaurantetan ez da zerbitzen olako zaporarekin, pues, etortzen da jente askon probatzera kuaja dau. Bai, zapore berezia, Bai. Mamia osten utzi dugu, Aitor, eta aprobetxatuko dugu zuen etxearen inguruan, dauzkazuten ikuspegi politak ikusteko eta ikusi dugun bezala ez dituzu ez harriak, ez behiak, zer dira? Dira oreinak dira. Mami! Korrika ere iristen di, ez? Bai. Ikusi dugu hurbiltzen direla, ezta, eta, gozea ere izan badaukatela, ezta. Jaten dute, har bat, hau dala, eta ia gehiena jaten duena da, ezta. Bai, ala da, daukagu har bat eta amabieme. Ona, bazkaltzea edo afatzea datoen jendeak, beti ematen duela, bueltatxo bat hemendik lehenengo ikusteko, ezta, oreina. Bai, etortzen diren guztiak, asomatzen dira ikusteko basantzak beti. Oreinek jandute berean, iruditzen bazizu orain guri tokatzen zaigu, ezta? Bai, orain gu probatuko dugu lehenin dugun mamia. Ze zapore goixu, ezta? Bai, jona. Txikitatik ez da uste dut probatu duzula. Bai, ni txikitatik jandut mamia, eta ia egunero jaten dugu hemen, mamia, bai. Oso ondo, iruditzen bazaizu, gu hemen geldituko gara, ea mamiz beteriko ontzi hau, bukatzen dugu. Ultzamako bentetatik, Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.